araberakoa da eta begibistako da Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian ere egoerak oso desberdinak direla. Hemen datorren astelehenetik Euskal Herrian 3. fasean egongo gara, Ipar Euskal Herrian aldiz 2. fasean egongo dira. Teknikoki hitzak dira, baina gauza konkretuetara etorrita ez duelako beste importantziarik zemarren fasean gauden, ez? Baina esaterako paristar batek Hendaiako hondartzara joan ahalko du, eguzkia hartzera, Ipar Euskal Herria joan ahalko du, eta aldiz, Irungo batek ezingo du gauza bera egin, muga itxita dagoelako. Eta horre ere, nolako paradoxak sortzen dituen egoera honek. Frank Dolosor, egunon? Bai, egunon. Ez da uri gutxi, inguru horretan, beraz, ez da ekite elkarra ondo entzuteko aukerarik izangote dugun, baina zertan antzematen da, ez? Fase aldaketa hau dagoeneko Ipar Euskal Herrian, Lapurdin, Baxena Farroan edo Zuberoan. Hemen aldaketa handia izan genuen herenegun, 2. fasera, igaro baizen Ipar Euskal Herria, eta honen beste hainbat eraikin publikok beren ateak ideki dituzte berriz, hondartza dinamikoak genituen orain arte, orain kirola egiteaz gain eguzkia ere hartzen alda, argi da gaur ez, bertze egun batez izan beharko du hori Hendaia eta Angelu artean, eta aldaketa nagusia ostatuek, terrazek, ateak ideki dituztela berriz, martxoaren 18ean etxi zituzten eta bistan da gizarte mailan toki garrantzitsua direla toki horiek ekonomikoki ere bai eta kolpe handia jasan dutenez Baionako udalak adibidez tokiko zergak arintzea proposatu du, bereziki terrazak dituztenentzat izan ere xingar feriarik ez da ospatu aurten, musikaren eguna ez da eginen, ez eta Baionako bestak, beraz galera ekonomiko handiak izanen dituzte. Eta metro bateko tartea edo maskara ez da beti janzten, hori ere ikusi alizan dugu, izan ere jendeak gogoa du berriz ere ateratzeko taberna horietara iban. Gaurko guraldiak ez du bat ere laguntzen, jakina, hori begibistakoa da, baina esan genezake Ipar Euskal Herrian Lapurdiko kostaldean nagusiki etxe duten kanpotarrak ere asko ari direla dagoeneko hurbiltzen, hori antzematen da kalean, paristarrak eta alakoak badatozela Miarritzera esaterako? Hori egia erran konfinamenduaren lehen egunetik sumatu ginuen, askok ez baizuten denboraldi hori beren etxean, pisuetan edo hiri handietan ez duten igaro nahi eta naiz eta debekatua izan berehala Ipar Euskal Herrira etorri ziren ehunka, trenez edo hegazkinez, gero dena blokatu zen, orain gauzak aldatuko dira, tren zerbitzuak normaltasuna berreskuratzen baitu pixkanaka, Miarritzeko aireportua ere irekiko dute berriz helduden astelenean, hori bai hegaldi bakarrarekin, Pariserekin lotura eginen dute, eta hemen ikusten dena da Hego Euskal Herriko hoi baino lagun askoz gutxiago dugula, izan ere muga etxia da, Arnegin, Izpegin, Dantxarinean, Lizuniagan edo hemen, Pausuko zubi honetan, eta hortaz mintzatzeko gaur goizean gurekin dugu Iker Elizalde, Hendaiako zinegotzia, alkate ordea da, hemengo erakundeek eskatu baituzte muga berritza irekitzea eta zertan den eskaera hori erantzunik izan alduzue, egunon Iker zerbait errateagatik? Bai, egunon guztiei, beraz momentuz ez dugu erantzun fermurik ukan, goizuntan oraindik Hendaiako auzapeza biltzekoa da suprefetarekin, aurreko bilkuretan aipatu izan den data da ekainaren 15. Afera da, beharko litzateke ere, Estatu frantses eta espainolen artean ados jarriz eta Estatu espainoletik etortzen diren berriak, iragartzen dute mugaren irekitzea uztailaren lehenetik goiti. Horren zaigira, guretako importantea muga hau zabaltzea, arrazoin ezberdinengatik, baina batez ere, hemen jendea bizi da mugaren bi aldeetan, esango genuke ez dagoela mugarik, hemen gure bizi eremu naturala da, eta horren isteak ekarri ditu hainbat arazo, harreman familiarrak, pertsonalak, eta bar luze batean. Ikusten dugu zenbait bikotek webguneak ere zabaldu dituztela, hainbat astez ezin izan baitute elkartu eta ekonomikoki ze kalte hartzen dio Bidasoa Txingudi bezalako lurralde bati, Iker? Lehenik nik esango nuke lehentasuna ez dela hainbeste ekonomikoa, zen zaintza da lehentasuna, bizitza, baina egia da ekarri ditu noski beste leku guztietan bezala hainbat galeraz eta ohitura bada hemen
alde batetik bestera igarotzea, gure erosketak egiteko, ostatuetarat hurbiltzeko. Beraz, horretan nahiko genuke pitxat berriz gurera itzuli, gaineratuz bitxiki gure muga hau itxi dute, baina onat hainbat lagun etorri direla bereziki Paris aldetik, konfinamendu garaian, inungo eragozpenik gabe, beraz guri trabak ezartze izkigute eta beste batzuei lasaitasunez uzten diete, kontrolik gabe. Orduan badugu pixkat haserre puntu bat horrekin. Haserre ere bai, mil esker Iker Elizalde, Hendaiako alkate ordea, ikusten duzue, bustitzen den hautetsia dudarik gabe, kazetaria ere bai, Iban. Zalantzari gabe, estimatzen dizuegu egindako lana horre guretzat egon izana Frank eta Iker Elizalderi ere bai, alkate ordeari, Hendaiakoari, eta zoazte azkar aterpera Frank eta eskerri berenak eman, Euskal Telebistari kaso egin diolako Iker Elizalderi ere. Beste bat arte, eskerri asko, Frank. Bustiten hautezia ongo esan du Frankek eta kazetari ere bera ere eplai eginda. Ez da ipanik biarretzetan nola egon gote diren lanerako ere Frank zein Iker Elizalde. Ez genuke nahi inor gaixotzerik, estimatu dago benetan hartutako tartea eta egindako ahalegina. Esan du Elizalde alkate ordeak berak ere ez, arazoa ez dela inbeste ekonomikoa, muga izterena, zaintzakoa eta komunitate bat bitan zatitzarena gehiago dela, hori hausnarketa moduan, eta zerre daudela ere bai, Paristi konfinamenduaren lehenengo egunetan, eta Frankek esan duen bezalaxe, dagoeneko jendea etorri zelako, Euskal Herrira, kostaldeko etxe horietara, eta arauak ere desberdinak diren batzuntzat eta besteentzat, ez? Paristi jendea etorri izan da, opor girorako edo hobeto egoteko, kostaldean egoteko, eta aldiz beti hor daudenak, eta bi mugaren artean edo muga horren artean bizi direnek aldiz bestelako komeria batzuk dituztela, Iñaki? Bai, baina iruditzen zait ez dela soilik iparraldean